Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur gozaltzeko ogia nahi duzuen erara. Bageta, baserriko ogia, espeltakoa, gatzigabekoa, integral edo zaiduna, ogi beltz edo zekalezkoa, ogi karratu edo ingelesa, edo moldekoa, opila, pita, suediarra, txapata edo ziabata, txirula edo flauta, bienarra, zobakoa. Izan ere gaur urriak 16 ogiaren mundu eguna da. Gozogileen nazioarteko batasunak jarri zuen abian eguna eta elikadura eta nekazaritzarako nazio batuen erakundearen sorrerarekin bat dator. Mila berta bostean sortu zen erakunde hau, gozari aurre egiteko, Fiat Panis ogia egon dadila leloarekin. Ogia elikagai garrantzitsua izan baita gizakientzat historia horretik. Adituek uste dute lehen ogia duela 12.000 urte egintzela. Ogi asko jandakoa izango da ziurrenik Jose Martin Mendizabal Amundarain, Mendizabal lehena. Gipuzkoar harri jasotzailea izan zen, Jose Mari Mendizabalen anaia. Bere garaiko harri jasotzailerik handienetakoa izan da. Gaurko egunez jaio zen, 1952, adunan. Eta zenbat ogitarteko jan behar dira 8.000 bat igotzeko, galdera hau datorkigu burura. 1986 urriaren 16an Reinhold Messner alpinistak lotxe gailurra igo zuen eta horrela 8.000koak igo zituen lehen gizona bilakatu zen. Ez hori bakarrik, Peter Habelerrekin batera oxigeno osagarririk gabeko Everesteko lehen igoera egin zuen. Lehena izan zen Antartika eta Groenlandia zeharkatzen elur motorrik eta txakurrik bultzatutako lerarik gabe. Gobi basamortua ere bakarrik zeharkatu zuen eta 80 liburu baino gehiago argitaratu ditu. Gizon ausarta zen gure Messner, ziur naiz ebakuntzak anestesiarik gabe egiten zizkiotela. Edra lotura, 1956ko urriaren 16an lehen aldiz anestesiko bat erabilitzen ebakuntza batean. Ebakuntza horretan William Thomas Green Morton medikoak tumore bat atera zuen paziente baten lepotik. Inolako minik sentiarazi gabe, eterra eman ondoren. Horregatik urtero urriaren 16an anestesiaren munduko eguna ospatzen da. Medikuntzari eta oro har gizarteari hainbeste lorpen ekarri dizkion lanbideari omenaldi berezia egiteko. Aizu eta zenbat bitarteko jaten dira bataz beste kilometroak jaiaren edizio bakoitzean? Ziur naiz asko direla. Esango nizuke gaurko egunez 1977ko urriaren 16an kilometroak jaia ospatu zuten lehen aldiz. Beasainen eta Lazkao artean. Ikastolen alde gisa honetako lehendabiziko festa izan zen eta Gipuzkoako ikastolen elkarteak antolatu zuen. Gerora etorriko ziren ibilaldia, Nafarroa oinez, Araba euskaraz eta Herri Urrats. Ameriketako estatu batuetan egiten zuten jai eredu bat hartuta, Josu Erguin gurasoak izan zuen ideia ikastolentzat dirua biltzeko. Eta parte hartzaileek egindako kilometro bakoitzeko hainbat enpresak dirua ipini zuten. Euskiak
makurtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan da... Mikel Laboa bera, Isabel Olano, Jose Miel Barandia Aran, Isabel Olano lehen andereñoa izan zen bertan besteak beste. Edizio hartan 15.000 lagun bildu ziren eta ibilbidean zehar kultur ekimen ugari izan ziren eta noski baita kontzertuak ere. Aurtengo edizia urriaren 5ean egin zuten Elgoibarren Salto kalelopean. Herri kirolak, Nerea Ibarzabal eta Andoni Egaña bertsolariak, Itzal Erromeria, Bengoren kontzertua denetarik egon zen festan. Urtero bezala, kanta berezia sortu dute aurtengo festarako. Musika Aitor Nova Alvarezek egin du eta hitzak Eneko Beretxinaga, Laskurain eta Ainoa Mendibil Artetxek. Guri begira ari dira, begira, mugitu gaitezen helduok, behar den tokira, lehen saltoak gureak, izango balira, egon lasai eurak ere, etorriko dira. Ogiarekin jarraitzeko zenbatetan jango ote genuen ogitartekoa telebistaren aurrean meriendatzen. Nik gogoan dut Se ha escrito un crimen misteriozko telesaia ikusiz, azeitunadun mortadela otarteko ugari janitura txikien. Gaurko egunez jaio zen Angela Lansbury, ingeles aktore eta abeslaria. Ibilbide luzeko eta eskarmentu handiko antzesla izan zen. Oscar sarietarako 3 aldiz izendatua izan zen eta Emmy sarietarako 15 aldiz. 6 urrezko globo irabazi zituen eta 5 Tony sari. Gainera, Julie Harris aktorearekin batera Broadway antzokiko sari gehien irabazi dituen aktorea da, eta berak antzeze zuen Murder, She Wrote telesaia. Euskal Herrian ETV2 eskaini zuen gazteleraz. Entzuleo, guk ez dugu misteriorik argituko gaur, baina irratsaio polita prestatu dugu zuentzat. Idurrezk Isabel, Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusiarekin hitz egingo dugu. Nola jardungo gara euskaltzale bezala etorkitzunera begira? Horretarako proposamen bat luzatu du kontseiluak, abenduak 27an Miribilan. Iker Iriarte ere badator, badakizue hautsak arrotzea gustatzen zaiola. Gaur grebei, eskubidei eta privilegioi buruz hitz egingo dugu. Eta nik konturatu naiz, pop kulturaz pixkateskaz zabiltzatela aspaldi hontan, orduan pixkatori konpontza etorri naiz Taylor Swiften eta bere disko berri eta Taylor Swiften imperio horretaz hitz egitea. Eta sare jardunaldien inguran ere ariko gara antolatzaileekin. Entzuleo, kurriak 16 ditu gaur, eta osteguna da ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Entzoleok zuekin atzo urteak bete zituen, gu konturatu ez ginen, ezer esanetzuen, baina errurik ez duen, ze astelenean kroketak ordaindu zituen asteazkenean bere urteak zirelako, eta guri gerora ahaztu. Barkamenik ez daukagu eire. Eneko, Iturbe Otamendi, zorionak? Eskerrik asko. Minare egiten du galdetzea zenbat bete dituzun, baina galdetu egin marko dizugu. 21. 21 urte entzuleok aurten gurekin hilabete batzuk praktiketan hasi zela, eta gaurko paradoja, joan den urtean gurekin praktiketan egon zen beste pipiolare gurekin dugula. Wow, Eire Maia Manterola, espaldiko! Aspaldiko, oso raro bete zaitau, ez dakit, kanpotik nola ikusten itzan. Impresioa naman dit, ez dut izurrek esango. Bai, oso fuertia nola pasatzen denboa, nire hori,
justo lehen urteko urriak baten, goatzen naiz, justo zehazki bat azala. Hasi nintzen hemen, praktiketan, eta guain hemen gaude berriz, eta oso pozik. Ba, plazarra hundi zentzulio kizketan ari zoizun hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1048 garrena du, urriak 16, goizak 10:04 eta gu hemen 3 hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri naiz irratian zarete bigarren kafean. Ba, esan dauka goizeko 10:06 minutu, eta nik kantu hau berreskuratu nahi dut. Ez da inzarra, Ja, gaur egun badirudi berreskuratu diozula, eta ez da egin nora egin behar duzula. 2 urte ere ez ditu kantu honek, baina. Geltokian elkarriak gure esan bezain pronto, nire buruan sartzen zara. Ronkola dupla bikote Agura Indarraren kantu hau hemen estrenatu zuten formato akustikoan eta esan zuten bat egingo dugu, bigarren kafean egingo dugu eta gitarra akustiko gorde egingo dugu. Uste dute, ohituta beste formato handixiagoetan ere, gitarra akustikoarekin ez zirela askorako ibili nahi, baina egin zuten eta gainera gogoan dut orain pixkat boomer geratuko naiz. Ire maian badakiz ere esan behar dudan. Zenbat gustatzen daiten boomerritza. Egin nahi zuten eskaparate sesiones bat, baina ni hitza kontzeptu ingelesez orain ez datorkit. Eskaparate showcase, ez? Ez, horre... Bada, goiuri faltan botatzen dut. Bada hitz bat, hor gureatzeko kale horretan, teloiak irikoko banitu, barruan jarri eta kanpotik jendeak ikusten du gertatzen ari da, eta horrekin bideo bat egin. Hor dago, formatu bat dago Espainian, dala Gallery Sessions. Gallery Sessions, hori bilatzen ari nintzen eire. Oso ondo, bospustarri zuretzako. Disfrutatzen nabil, ez du beste bat. Egunon, ala, aire maia bueltan da, non sartu zara? Ze galdera ona. Gainera, goiuriren aulkian eserita dago, bai, gorkak dio goiuri ordezkatuz. Nire maite duta da atzo gauen zederra sormenetik ikustea Manu etxe sortu eta Inigo Asensio, ederra irratiaren mundua. Eskerrik asko gorka, nik ere aitortu behar dut, plazer hondiz egin nuela, batetik Manu etxe sortu estimatzen dudan kazetari eta momenturen batzutan ere, erreferent izan delako noski. Gainera, Edurne Ayusok gidatu zuelako sormenetik ekitaldi hori, elkarrizketa publiko dun hori, Nekane Peñagarikan oren galderak izan ziren bertan, Julen Goikoetxea lankidearen galderak izan ziren bertan, egia esan, mimo hondiz antolatu zuten ekitalditxo hau, eta aitortu behar dut Galtzandi Euskara Elkartea, Tolosako Euskara Elkarte bat izan da, eskertzen dela eta eskertu diet zuzenean, herrian ere, nolaiteko aitortzak jasotzeaz, badirudi askotan gauza hauek gehiago kostatzen direla norbere etxean, eta, esan, gustora hartu dute gonbidapen hori, nolabait ere ulertzen dudalako badela ez, egindako lanari aitortza bat, eta oso gustora egon ginen, kazetari mordoa zegoen beran, Martxelo Otamendi bera, Arantxa Iturbe, Nekane Peñagarikano bera, eta bestein bat, eta estimatzen ditudan hainbat pertsonare bai, eta ederra izan zen gorka. Bidaliko dizut bertsoa gero biharko jartzeko, oso ondo, enekorentzat bertsoa, gorka Santestoanek bertsoak bidaltzen dizki urte betetzeetan, bai. Batzutan pixkate hankaluze xamari biltzen da, baina egiten du. Naiz ni hemen bertso gintzan teorizatzeko moduan, baina esango nuke, hankaluze xamar, baina mimo hondiz egiten dizkigula gorkak. Gorka Santestebanek baiezatu beharko ditea larun baten ikusiko dudan, ze esan ezinen diskoaren orkezpena daukagu ordizian, eta uste dut gorkak dagoeneko itzordu hori horrela markatuta daukala bere agendan. Gorriz. Bai. Eneko, zein da zure maite duta? Ere maite duta da, atzo gauean, ni nahiko frikia naiz, hortik hasiko naiz. Aurreko asten hitzein nun komikita, eta, bideojokutan baita biltzen naiz, baino, nik nola ez dakaten kontxolaik, jolasten naiz ordenagailun, doainik eoteian joku horietako batetan. Eta atzo? Nengon topatu nun PlayStation 2 bat. Nik bakatetxean, bera hispanazan. Horrek funtzionatzen du gara, bali du zerbaiterako jendek erabiltzen du? Telebista sartzeko
Karo, gaur egun dana HDMI ikindoa. Bai. Orduan pentsatzea adaptador bat berdezula oso ze, hola, telesta modernoako. Ekarriko duteneko. Nik PlayStation laua gate bait, esan berrakat, oso frikian ez lara bideojokoena. Baina, eneko berriz doakoetan ibiltzen da. Bai, ze nik, bizitza dela eta, ez dakat kontsolaik, eta orduan, nik, ordenagailuan doainik dauden joku horietako batetan ibiltzen ez. Eta atzo deskubritu nun bat, zala joku oso simplea. Zuk kontrolatzen duzu pelota moduko bat, eta aldapan bera doa, eta oztopo pila bat daude, eta zuk horiek saiestu, eta lasterketa moduko hortan lehenengo geratu behar duzu. Joku simplea da. Eta nire maite duta da, ez zehazki jokua bere hortan, baina bai jokuak zekan, zuk zure pelota aukeratzen dezunean, bandera batekin bustitzen dezu pelota hori. Eta aukeretan ikusi nun ikurrina zegoela, eta horrek atentzioa ditu zian ze normalen joku batean sartzen zarenean eta bandera bat aukeratu behar dezunean inoiz ez da ikurrina egoten, eta atzo sartuta ikurrina ikusi nuen, eta atentzioa ditu zian, eta baita postu nintzen, ze kontuatu nintzen, ostra, badago jendea, hemen, badakina Euskal Herrian nun dago, badakina existitzen dela, ezta? Eta nire maite duta, hori da. Edarra iruditzen zait. Kuriosoa, egia esan. Bai. Kuriosoa oraintxe gure laurate sartu dan tipo ere, bai, hori esan beharra daukagu. Kamiseta ederrarekin iritsi da Iker Iriarte, eta hor nenbilen, letra horietan identifikatu nahien. Eire Maia Manterola, aspaldiko parte zein da zure maite duta? Pentsatzen hona ze kontau, ez da? Leheno ongea mikrotikan kanpo hitzaiten pixka bat, ze bizitza ze mustaula. Eta kontatu jo tinu, eta kontatu jo eneko ere bai, aurreko hastian Zumaian zute handi bat egontzala. Eta, karo, izan zen, urteko bastakit gertakizuna, karo, Zumaian gauza gutxi gertatzea, orduan zute bat dago eta ja emateu ez dakit zei dela gertatzen. Eta, karo, herriko plaza printzipaldian 4 kamioi bombero, zultzaiako ratzuen egiten gabeko 11 arte, eta kasualidadea da neraitan blokia zala errezana. Eta beak etzekin ezer, nik deitu nion da zenion, aita, argazkiak bialtzen nahi dira, kuadrilla, familira, entera hau zure blokia da, ikusitut argazkiak, azkenengo pixuan behalelengoan bizia, baina hor ematezun goiko azkenengo atiko hortan zute bat ontzala, eta korrika juntzan etxea, eta kontura esan baietz, bere blokia esan, orduan danak atea zituen, zuhiltzaiek, eta esan zin aitak, telefonoz, atea zituen gauzak ziala, bere motxila, portatila, eta nei Bartzelonatikan ekarrezin liburu bat. Eta pentsa honen, ze garrantzi dakaba liburu horrekola. Etxean askazun gauza danetatikan, daskan liburu danetatikan, disko danetatikan, materialian eukialdun danetikan, liburu hori hartuzun. Eta tentzioa dituzin. Eta horreko gunean eman zin, eta irakurtzen hasi naiz, Joder y Gracias daka izena, Paula Reyes izeneko neska gazte baten liburu bat da, eta nahazteitu prosa, eta poesia, da poemak dazka, eta historio bat kontatzen doa bitartian, orduan bi formatuetan kontatzen zu historioa. Eta piloa izai gustatzen. Orain eneko irakurzaletzen ari zaigula, igual bukatzen duzunan ekarri harko diozu. Oso interesgarria da, ez dakit askoen eskonetatzen kontatzitun gauzekin, eta pentsa horun igual ja energia berezi bat hartu du zutetik anatea zan liburu honek, eta igual ez dakit, zoze simbolizatzea gustatzen zait, eta romantizatzea gustatzen zait, bizitzan gauzan. Orduan, nahet pentsau liburu hori hola jau dela, eta ez dakit asko izet inspiratzen, eta oso gustan ez irakurtzen. Gora Jon Maia salbatzen Bartzelonatik ekarritako liburu hori. Baina, niri naiz pentsatzen, leheno mikrotik kanpo ere bromo egin dut, imaginatzen dudala, Jon Maia iristen bere txakurrarekin, nola izan dut txakurrak? Soka. Lazkaotxekin bazerrikoa. Jose Ramon deitzen du. Eta iritsi, haren eraikina zutan, eta pixkate irudi zinematografiko batera eramango bagenua hau ez, kontra argian eta hola siluetatuta,
txakurra alde batean, eta Jon Maia bertsoa botatzen. Baina, Jon Maiak bertsoa botatzeko norbaitek gaia jarri barko lioke, eta pentsa ze gauza ederra gertatzen diren, gaur Iker Iriarte gurean genuela. Iker, gaia jarri jozu Jon Maiari mesedez. Etxeko atarire itxi da, eta sutan dago etxea. Egunon. Egun. Enaiz bate harritu, lagune dugu. Eta badauke eta anekdota bat Jonekin Zumaian poteoan genbiltzala behin eire mume txiki bat edo izango zinen. Ez da izen bat eskolatik jasotzea aztu zitzaion. Gu Zumaian poteoan genbiltzala. Beraz, enaiz bat ere harritu kontatu zunakin. Neire zita harritzen behin zapatillak alrebes jantzita eramantzin eskola. Eizu, baina niari nintzen hemen, Jon Maia hola jatorutzi nahian, eta zuek... Zaila da romantizatzea. Egire gatxe dut, ni laun edet, Bai, denok maite dugu asko hemen, baina ondo, gaia jarriko jozu, Iker. Beste zea bat ere baduket, horitzen naiz, nola kontatu zidan behin, Jonek, eirek esnatzen zula Jon goizetan, eskolara izateko. Barritz egite. Aitak alaba esnatu beharrean, alabak esnatzen zula aita, ez da? Baina, bueno. Asko harritz egite horrek, Maite zaitugunetan, Jon Maiarekin hasiko naiz, maite zaitugu. Baina gaia ez diozu jarri? Ez. Erorre jarri dezu, nik uste nahiko gaia badala. Ni ari zait buruatzen, Jon, iritsi zara etxeko atarira, eraikina sutan dago, eta konturatu zara, alaba ikastolatik ez duzula jaso. Bai. Hoi izan diteke, Iker? Nik ez dut inoiz gairi jarri, baina... Baina segidila bukatzerako Gipuzko oso kartuko luku beraz, hortan. Jon Maia maite haugu, zaindu badi, eta hemen gure maite dut improvisatu hau, benetan inorketzun espero hemen, kiskalita bukatuko zenuenik, baina horrela izan da. Nizien romantizatzen liburu baten nola jaudan ere bizitza, eta bukaudeu. Baina trapustu duzuet, dena, bueno, egia esan horrekin geratuko gara, Jon Maiak liburua derraskatatu zuen, alabari oparitu bertziona, oraindik eman gabezuelako, eta eire ari da gozatzen liburu. Ore. Ez da makala. Batzuleo, goizeko 10:27 ditugun honetan, maite duten tarte honekin jarraitu behar dugu, eta ez da Iker Iriartek ja egintzat emango duen, edo uste dut beste maite dut bat ere ekarriko duzula gurerea, Iker. Bai, kasu honetan, ez dakit tristeago edo jarrita, justu lehengo ostiralean edo lehengusin bat hiltzaigu, gaixotasun baten ondoren, gazterik joan da, sufritu dugu, lehengon gero hiltzan momentu eta ez dakit kakotxartean esan baliteke politia ere izan zen, maite degun jendez inguratuta eta hiltzan, eta eriotzarekin baino gehiago, geratu nahi nuke, ze sorte eduki degun, bera familian edukitzea, eta bera ezagutzeaz, oain seriago jarritan ere maite duta, gure lengusin idoiarentzat. Bidaia ote du zentzurik, izuzerik gabe. 政府は旧正月を祝うために地元の新聞に掲載した広告に誤って今年の干支の犬ではなく去年の干支の鶏がワッと吠えるイラストを使い技術的なエラーだった。Tira, goizeko 10:28 nik ere maite dut elkarbanatuko dut, eta esango dute maite dudala erabate kontrolezinak diruditen asteak nolabait kontrolpean ikusten asten zarenean, eta pentsa kontrolpean ikusteko ostegun eguerdia daukagu ia, eta ostegun goiza, ez da? Baina bai, aste potoloa izaten ari da hau, bihar badut Lemoan kontzertu bat, Postal Kolekzionistak musika taldearekin, ere proiektuarekin, larun batean aipatu dala, bai, Gorka aipatzerakoan, esan ezinekin disko aurkeztuko dugula, lan asko suposatu du diskori grabatzeak, prestatzeak, zuzenekora eramateak ere, bagabiltza, duela, ez da izen bat urte akordio orkestra batean jotzen dut, Isidro Larrañaga akordio orkestran, eta azaroaren 7 45 urte beteko ditu taldeak, gu ezkinen, bertan, sortu zenean, baina hor ere, ez dakit lan mordoa, eta asteazken ostegun, egunero izan dituten txegu bat, edo bi
bihar eta etzi kontzertuak, irratsaio bate aurrera atera beharra, bestelako lanak ere osatu beharra, Imanol González Gurrutxaga lankidea Nueva Yorken daukagu film labur bat amaitzen. Bueno, hankazgorako asteburu bat izan da, eta esan beharra daukat, gaur goizean, ona bidean konturatu nahi zela ja astea, kontrolpean egoten hasi dela, eta horrek ematen dit alako pakea. Beraz, horixe nere maite duta. Jurgi Ekizaren haizea, hau beste maite dut bat izan liteke, lehengoan bonberenean ikusi nuen Jurgi Ekiza lan hau aurkezten, disko puska hau aurkezten, argitzala, bakarrik luper pedalekin jolasean maixu, eta esan beharra daukat hori ere izan litekela maite dut bat. Entzungo dugu haizea tartetxo batean, eta bagoa segituan Iker Iriarterekin lokatzetan murgiltzera. Goizeko 10:22 minutu entzuleok Ekizaren haizea, eta guk aurrera egin behar. Haizeak aurrera tatzera egiten du, baina guk soilik aurrera egiteko aukera daukagu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure mundu hau, munduak gulertzen ez gintuenean etorkizuna. Basan dugu Iker Iriarte lokatzetan sartzeko presetorrera gaur ere bai, eta horre greba eta huelgen kontra eta alde, alaxe eman dio izenburu. Ze hasteko eta behin etimologiari begira edo hizkuntzari begira ere grebarekin nabarduraren bat egin nahi duzu, Iker? Bai, aitzakiatzat hartuta atzoko greba Hego Euskal Herrian eta Espainia mailan izan zana. Nik uste dut Hego Euskal Herrian greba hitza ez deula egokiegi erabiltzen. Huelga hitza erabiltzea egokiagoa litzatekeela iruditzen zait. Bai huelga eta bai greba, huelga euskarak espainoletik hartutako mailegu bat dalako, eta greba berriz frantsesetik. Beraz, esan bezala, greba eguna dituzitzaion hori Hego Euskal Herrian izan baldin bada, nik uste dut huelga hitza erabiltzea egokiagoa izango litzatekeela.
Tira, bortxe lehenengo nabardura, baina uste dute iraganera jo behar dugula pixkat grebaren edo huelgaren jatorria eta nola baite logikak ulertzeko, Iker. Bai, lehentxeago ala ere, tiranain nioke beste harimutur bati, eta da batez ere edabideek estatu hitza nola erabiltzen duten edo nola erabiltzen duzuen. Espainiar estatuko notiziak emateeko estatu bakarrik esaten da. Adibidez, telebistetan, egunkariren batzutan, gure kasuan estatu hori oso jakintzat edo oso asimilatutzat daukagu Espainiarra dela, Ipar Euskal Herrian Frantziarra dela, eta nik uste gure estatua Euskal Herria dela 7 probintziz osatua edo hala izatea nahi genukeela. Beraz, edabideek, telebistek eta abarrek estatu espainiarra edo estatu frantziarra erabili behar luketela iruditzen zait, eta estatu hitza bere soilean erabiltzean, gure 7 probintziei dagozkien datuak eman behar lituzkeela. Hori okurritu zaite, huelga eta greba eta hitzoiei tira. Hor, hausnarketa bat nabardura egingo nuke, egia esan uste dut guk beti erabiltzen dugula Espainiar edo Frantziar estatu, gure nazioaren izakera hori edo kontzientzia hori bat dugulako, baina hain zuzen ere Euskal Herriak falta duena estatua da, gu estaturik gabeko nazio bat gara, ez beraz estatu diogunean ezingo genuke inoiz egin erreferentzia, estaturik ez duen gure realitateari ez, Iker, uste dut, estatu badela Espainiarra, estatu badela Frantziarra, gu izatekotan bagara nazio bat, baina estaturik gabea, ez? Hor dago koxka, beraz. Bai, baina Altzoko Derriozolak dion bezala, iruditzen zait, asimilazioaren parte ere badela, eta edabideek batez ere pedagogia pixka bat egin behar luketela eta badaukatela ardura pixka bat horretan. Estatu esandakoan guk zuzenean Espainiar estatuarekin edo Frantziar estatuarekin lotzen baldin badugu, naiz eta nazio izan estaturik gabe, iruditzen zait asimilazio horretan pausotxo bat balitzatekeela. Baina nire iritzia da. Bai. Estatu entzuten dudanean, normalean gainera, estatu ETB-eri buruzari naiz, argi eta garbi hitz egiteko. Estatu hitza aipatzen danean, beti Espainiar estatuari erreferentzia egiteko erabiltzen da. Beti. Eta Frantziar estatua denean, Frantziar estatu deitzen zaio, hor dago asimilazioaren kasu bat, ez da? Beraz, pixka da nioen ados ulertuta, pixkate gure egozentrismo honetatik begiratuta, eta bueno. Egia da, ez dudala kritika hori nolabait oso nere egingo, uste dudalako benetan guk bai banatzen ditugula Espainiar eta Frantziar estatuak, baina ados nago diozun horrekin. Gero hor badago beste kontzeptu bat askotan nolait, zuzenketa edo nabardura eraman bar izaten dena, eta da, ez nazio mailan ari gara hau eta beste egiten. Bueno, nazio mailan egiteko, hasteko iparraldeko 3 lurraldeetan aritu beharko zenuke, eta uste dut esan nahi duzula estatu mailan ari zarela, ez askotan jendeak hori izaten, ez bueno, nazio mailan Espainia zari balin bagara, hori estatu mailan litzateke, nazio mailan Euskal Herrian ariko ginateke, ez hau badelako ja nazio bat, ez hor uste dut ere badagoela, bai, egin beharreko nabardura, eta askotan diogulako, ez, izena duena bada, eta hizkuntzak gure mundu ikuskeran eragina handia duelako, eta hori badelako borroka esparrutxo bat, ez? Asimilazio horretan batez ere, Altzoko Odriozolak bere liburuan dion bezala. Berriro greba eta huelgaren gaira itzuliz, Espainiar edo Frantziar estatuko huelga edo greba denean, ez dakit euskaldunok egin behar genukeen ere, hildo horri jarraika. Agian gure huelga eta greba propioa konbukatu behar genituzke beste egun batean, beste modu batean, naiz eta motiboa bera izan. Baina, bueno, hori
historiarekin hasi aurretik azken gogoeta. Bagoaz, histori hori erreparatzera, eta, bueno, Egiptora egin behar dugu salto, Iker? Bai, lehen greba edo Egipton izan omen zen, Kristo aurreko 1166 urtean, Ramses hirugarrenaren erregealdian, eta, bueno, greba deialdi hori, edo huelga deialdi hori, garaiko ustelkeriaren eta gobernuaren administrazio txarraren ondorioz izan omentzan, beraz ustelkeriarena ez da ezer berria, orain dela 3000 urtetik datorren zerbait da. Langileek huelga deklaratu omen zuten, administrazio zentralaren eraikin batzuk okupatu eta ere bai, baina, bueno, azkenean ez omen zuen etekinik izan lehenengo huelga hark Egipton. Greba modernoagoei edo huelga modernoagoei begira ere jarri behar dugu nola baite bideo honetan. Bai, martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna, eta gaur egun emakumeen nazioarteko eguna baldin bada huelga bati esker edo huelga baten erruz, agian esan marko genuke dela, 1908 urteko martxoaren 8an, Estatu Batuetako oial fabriketako langileak, danak emakumezkoak, 40.000 langile, huelgan jarri omen ziren. Eta baitan New Yorkeko koton lantegiko emakumeak ere. Fabrikaren jabeek emakumeak barruan itxi zituzten, huelgan jarri ziren emakume hoiek, ateak eta leihoak eta irikitzeko aukerarik ez zieten eman. Horren ondorio zute bat izan zen, ez dago oso argi nahi gabe eragindakoa izan zen, baina kontua da 120 emakume baino gehiago hil zirela lehen huelga hartan, eta horregatik gaur egun martxoaren 8 emakumeen nazioarteko egun bezala izendatuta dago, baina sorrera huelga batean dauka. Baina ez dira bakarrak gehiagore badakartzazu. Bai, berriagoa 2018 urtean Espainiar estatuan izan zen huelga general bat, mugimendu feministak deitua, eta huelga feministaren arrazoiak genero desberdintasunaren aurkako borrokarekin zerikusia zutenak izan ziren, soldata arrakala, prekarietatea, sexu jazarpena, indarkeria matxista, zaintza lanaren ikusezintasuna, parekidetasuna, eta hitz honekin ere egin nahi nuke aipu txiki bat, iruditzen zaidalako Euskal Hedabideek ez ote duten ondoegi erabiltzen. Normalean berdintasuna aipatzen da, eta nik uste dut parekidetasuna aipatzea egokiagoa litzatekela. Nik ez dut Eireren edo Inigoren edo nereko Adreilakoen berdina izan nahi, baina parekidea bai, beraz, parekidetasunaren alde egingo nuke kasu horretan ere. Enaiz, nolai terminologiaren analisien inoiz fijatzen jarri, baina kontua da gero soldatak berdindu egiten ditugula, ez? Parekatu egingo genituzke. Bai. Hartu diozu berdintasun kontzeptu horri ikuspegi bat, bai. Ez soldatarena bakarrik. Ni ez nago personen arteko berdintasunaren alde. Bestela, grazirik ez laukak denok berdinak bagina.
nago parekidetasunaren alde, ezberdintasunaren alde. Hor, Iker esan dizut, ziurrenik terminologikoki esan nahi duzuna ulertuta ere, berdintasun edo parekidetasunaren gatazkan hizkuntzaren xehetasun edo zure ñabardura honek akaso pixu gutxi daukala, norbait pentsatuko du, haure etorri da orain, eta zera, arazoa berdindu edo parekatu edo izango te den, baina ulertzen dute nondik zoazen, bai, ezberdintasun ekonomiko eta sozial ezkarela ari, baizik eta norbera dela, eta hor berdindu ezin garela berdindu, ez? Bueno, ulertuta, aurre egingo dugu. Eta azken huelga eta grebak, azken hilabetetan edo gertu xamar bizizan ditugunak. Orain dela hilabete inguru, 2008ko irailaren 18an, Frantzian izan zen, azken greba generala, eta gero etorri da, sortu den mugimendu guztia. Grezian atzo eta eren egun huelga generalak deituak izan dira 13 orduko lanastearen kontra. Gobernuak proposatu du egunean 13 orduko lan eguna. Eta horren aurkako huelga dago Grezian, eta badakit atzo eta eren egun behintzat huelgak eta istiluak eta izan berri direla. Eta azkenekoa, atzokoa, Palestina herriarekiko atxikimentuz, Espainia mailan izan zen huelga. Beraz, argi dagoena da, historiari begiratze baldin badiogu, huelga general bat, beti dela langile, sindikatu, eskubide, deskontentu baten ondorioz, eta ia beti ezker mugimenduek deitua, edo kutsu horretako mugimenduek deitua izaten dela normalean. Hemen esertzen ginen beti, pasada jaurte bete, orduan entzun nizun, alde egin behar du. Agurtu horretik ez dakit gogoetaren bat ere baduzun hortxe buruan, Iker. Bai, orain arte huelga eta greba generalei buruz aritu gara hizketan, eta badaude beste huelga batzuk kakotxartean pribatuak deitu die danak, badibidez, iaz irakasleek 9 huelga egun deitu zituzten, eta uste dut jendarteak edo gizarteak erantzun geniola, eta berriro etimologiara bueltatuz, gaur etimologiaren eguna izango da pixka bat, parentesi bat zabaldu nahi nuke, ea jendarte edo gizarte hitza erabili behar genukenaren inguruan. Gaztelaniaren eremuan ikusten ari gara, eguna june eta eguna etorri, zeharazo dituzten maskulino generikoa dela eta ez da, baina nik uste dut gainerakoan ari direla euren bidea egiten, baina gehiegi itxutu gabe. Horregatik, hizkuntza ez sexistaren aldekoenek ere ez dute proposatzen badibidez humano, humana, humanitaria, humanitario, humanidad horrelako hitzak baztertzea, naiz eta oso ondo dakiten etimologia begiraritu naiz, eta humano latinetik dator, humanusetik, relativo al hombre humano, relacionado con humus tierra y homo hombre, de la familia etimológica de hombre.
etimologia alde batera utzita, hitz horiek beren bidea egin dute, erabat sustraituta daude tradizioan eta erabileran, eta erabiliaren erabiliaz jatorrian zuten esanahia galdu, eta esanahi berri hartu dute, diakronia deitzen zaio horri, beraz, ni gizarteren alde kasu honetan. Nik alde edo kontra egon, hemen, nolabait beste datu bat maiganean jarriko nuke, zenik ere gizarte horren jatorriaren inguruan etimologikoki harakatu nahi izan nuenean, iritsi nintzen teoria onartu xamar batera, eta da protoeuskerarentzat gizoia edozein gizaki zela, gizon edo emakume, giharrezko zoi, giharrezko buztin honek badu, iniz Juan Ignacio Artxuagarekin izan dugun antropologiaren eta aidetasunaren teoriekin nolabaite nor jartzen zuen giharra eta nor jartzen zuen odola eta honek guztiarekin loturare, baina bereziki gizoi generikoa zela. Gerora euskarak garatu zuen gizona eta emakumearen arteko banaketa hori, eta beraz, gizarte oso gure jatorrizko euskeratik eratorritako hitz bat litzatekeela eta zera batean, genero inklusiboko hitz bat izan zela, beste kontu badak hor, beste esanei batzuk dituela, eta hor gizonaren presentzia eta egon badagoela, baina nolabait etimologia zari zaren honetan, beste datutxo hori mai gainean jarriko nuke. Baina hori horrela izan edo ez izan, huelgaren inguruan ari ginen, eta pixkate, jendarteak erantzun ziola irakasleen bederatzi, huelga egun oiei, greba egun oiei. Hori da, batzuk oporregunak eskatu behar izan genituen, beste batzuk Aitxo Namonen laguntza behar izan zuten. Adibidetzat jartzen dut iazko huelga hori berriena edo oso presente dagoena delako, ez da. Baina oain iruditu zait, atzoko huelga deialdia zela eta ikastetxe askotan, lantoki askotan, eta ez dutela egin. Egia da, irakaskuntzan huelga generala zegoela deituta, lantokietan huelga partziala, baina zer pentsatua eman dit, adibidez iaz irakasleen huelga hartan aldarrikatzen zirenak, oraindik zalantza daukat, ea eskubideak ziren, edo privilegioak ziren, edo aurren mesedetan zen, edo euren mesedetan, edo dana nahasian zen, eta orain ikastetxe guztiak, irakasle guztiak, langile guztiak eta lantegi guztiak zaku berean ez ditut sartuko, baina zer pentsatua eman dit, hemen norberaren eskubide esan dezagun, eta norberaren patrika ikutzen denean, beste guztien kolaborazioa, laguntza eskatzen dela, eta pixka bat urruntzen denean hori bakoitzak gero berriz bere patrikari begiratzen diola. Edukidet atzoko egunez sentsazio hori. Putzuetan blai. Nik egi guztia esatean nahi balin baduzu, atzo Palestinaren aldeko greba izan zen, boikotak eskatzen ari ginen, eta egia esan Palestina eta boikota entzuterakoan, eta sortzaile eta musikari nahi zen honetan, badatozkit burura beste boikot batzuk, eta egia esan, nire ere kontrasan edo amorru puntu bat sortzen dit, Palestinaren aldeko aldarriak euren ibilbide musikal eta kontzertuetan erabili eta Spotify plataformatik ies egin nahi ez duten artistek. Uste dute zilegi dela, norberak egin ezakela nahi duena, baina batak eta besteak denak toki berean akaso ez dutela zilegitasunik. Gora Palestina askatuta, baina ni Spotifyn dirua kobratzen eta batez ere armamentuari dirua ematen. Eta bai, badakit kontrasan asko dozkagula, baterik eta bestetik badagoela, baina uste dut sortzaile bezala eta kulturgile bezala ezin dugula egon hain justu plataforma horretan. Eta honek ez esan nahi, beste plataforma guztiak ikaragarri onak direnik, ikaragarri etikoak direnik, baina nahikoa badakigu Spotifyk egiten duenaren inguruan gure egoismo hortatik garatago erabakiak hartzeko. Eta denok galdu dugu Spotifytik ateratzerakoan. Euki 40.000, 4.000 edo lareun entzule, denok galdu dugu Spotifytik ateratzakoan. Baina batzuk bakarrik bagoaz, akaso ez da justu egia estenarentzat, eta nik ere hori aipatu nahi nuen. Eta bai, ados nago batzutan Patrikekin deno dauzkagula hainbate gora behera.
Iker Iriarte, ez dakit azken hausnarketarik edo geratzen zaigun agurtu aurretik. Bai, pare bat gogo eta amaitu aurretik, batez ere, jende askok, langile askok, urte askoan egindako borrokei esker dauzkagula, gaur egun dauzkagun bizi baldintzetako asko, beraz behon deiela, osasungintzan, hezkuntzan eta abar luze batean, eta gainera jarraitu egin beharko da ikusirik eskuina, eskuin muturra, ze forma hartzen ari den, ez hemen bakarrik, baizik eta mundu mailan. Baina hori esan da nago, gaur egun gure estatu honetan ez ote den ia dena eskubide eta privilegio eta abar. Eta bete beharrak urrutixeago geratzen ote zaizkigun. Horrek agian absentismo laboralera, bajen mundura, beste gai batera eramango gintuzke, agian beste egun baterako utziko duguna, baina horixe ezan, lehen gogo eta onartuta gure aita amek, gure atxonamonek egin zuten borroka ari eskerrak dauzkagula batez ere gaur egun hemen dauzkagun bizi baldintzak. Sokarik beharkoek? Lokaztitik ateratzeko? Eta bukatzeko pare bat galdera okurritu zaizkit, umore pixkatekin bukatzeko. Sindikalistak huelga egunetan lanean ari dira, edo huelga egin eta etxean geratu behar luke sindikalista batek. Eta kobratu egiten aldu sindikalista batek huelga egun batean, bi galdera horiek, airean. Erantzuna behar duzu edo airean geratuko dira? Nik airean utziko bitxet. Iker Iriarte, zu agurtu aurretik, nolabait gaur saionen hasieran bideratu dugun zerbait itxi egin behar dugu. Ze bota diogu, Jon Maiari hau eta beste, eta nik gaia jarri diot, eta Jon Maiak gaia ematen badiozu, bertsoa botatzen du. Etxeko atarira llegatu naizta, etxe blokea zutan ez da izan naita, liburu bat salbatu nuela ere aipa, umea aztu nula naizta asko maita, hemen salbatzen ez den bakarra da aita. Gora, Jon Maia! Eskerrik asko Jon Maia, gure goizeko burutapen eta zirizartzea hoi erantzun emateagatik, eta horrelako bertso ederretan agurtuko dugu tarte hau, eta Iker Iriarte. Iker, mila esker, nahi duzun arte. Ondo izan. Eta gu aurrera goaz entzuleok, eta aurrengo 2 minututxoak egingo ditugu hain zuzen ere, azken orduetan atera den kantu bat entzuten. Zertara etorri galetu nahi nizun. Herri ur atzo diga urpotzu, orain nostalgiaz zerua islatu, lagunera izan beharra odeien beste aldean zain egoteaz
Atzo bertan kaleratuta Ondora proiektuaren Euriur Idoia Surmendirekin elkarlanean kantuan, eta gainera xehetasun gehiago kontatuko dizkigute, datorren hilabetean hemen elkarrizketa akustikoa egitera datozenean, baina Idoia Surmendi bera ekoizpen lanetan ere izan dute proiektu honetan. Euriur urrengo minutuetan, Laister Bagoaz azken ordukoaren bila entzuliok, bigarren kafean, naiz irratian. Euriur Ondoraren kantu berria, eta esan da bezala gure elkarrizketa akustikoetan izango dira azaroan, eta jakingo du gehiago proiektuaren inguruan. Bien bitartean, azken ordukoaren bileagoaz, Bilboko estudioetak Itxasoren lankidea, Antxe prest dugu eta Itxaso, egunon? Kaixo bai, egunon, aipatu behar dugu ostegun goiz honetan Instagram sare soziala konexio arazoak izaten ari dela mundu osoan. Horren ondorioz erabiltzaileak dirudienez zailtasunak izaten ari dira edukiak eguneratzeko eta feedak ere eguneratzeko bai Androiden, iOSen, bai maigaineko bertsioan. Eta hau aipatuta, goazen ere gaur goizean zehar aipagai izan dugun beste kontu bat gogora ekartzera. Gazako bake akordioak aste hasieran sortutako itxaropena zapuztu dela egunak pasaela, izan ere pasaden astelenean baitu Israeldarren eta preso palestinarren arteko trukea gauzatuta, suetena indarrean sartu zen eta Israelgo armada adostutako tokira mugitu zen, eta halere itxura guztien arabera bake plana betetzea gero eta zailagoa izango da. Hamasek asteazken honetan jakitera eman duenez, Gazan hildako baituen gorpu guztiak entregatu dituzte eta ziurtatu du gainerako gorpuak berreskuratzeko ahalegin eta ekipo bereziak beharko dituztela. Testuinguru honetan, Gurutze Gorriaren nazioarteko batzordeak bi hilkutxa jaso ditu Gazan, bi baitu Israeldarren gorpuekin, eta bi gorpu hauek Hamasek aurretik emandako baituen 7 gorpuei gehitzen zaizkie. Israelgo Institutu Forentxe batek 8. gorpu bat hildako 28 gatibuetako inorekin bat etzetorrela esan ondoren. Bestalde, Hamasek esan du akordioarekin hartutako konpromisoa bete duela eta dagoeneko preso israeldar guztiak entregatu dituela. Gainerako gorpuei dagokienez ahalegin handiak eta ekipo berezia esan bezala behar direla hoiek berreskuratzeko eta erauzteko gaineratu du talde islamistak bere kanal ofizialetan zabaldutako ohar batean. Oraindik 19 baituren hilotzak geratzen dira entregatzeko, gutxienez 360 gazatarren gorpuen truke hoietatik 80 Gazara itzuli ditu Israelgo armadak akordioan ezarritakoaren arabera. Washingtonek ere azken egunotan onartu du Hamasek denbora gehiago beharko lukeela desagertutako gorpuak aurkitzeko. Hoiek orain arteko azken ordukoak, ez dugu beste kontu esanguratsurik aipatzeko, beraz 12etan jarraituko dugu eguneko informazioa eguneratzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz aurrera eta Itxaso berak aipatu bezala, eguerdiko 12etan. Helduko digu berriro informazioaren ariari. Aurrera esan da bezala. Garaipenik eta galtzekorik jauen esperantzara kondenatua
Eman digu eskaltzaleoi esperantzarako bide bat, baita piztu erresistentziarako deia nolabait, ardura esnatuarazi. Euskalgintzaren kontseiluak 2 mugarri ezarri ditu udazken honetan. Bata duela 2 aste aurkeztutako itun soziopolitiko berri baterako proposamena eta bestea berriz, abenduaren 27 deitu duen bilgune eta pizkunde handia. Bestelako desesperazioekin zegosti. Euskara larrialdi egoeran da, baina euskaltzaleok pizkunde bat sortzera deitu gaituzte. Ilusia darie eta guk ere ilusio horrekin eta era berean ardura horrekin bat egin nahi izan dugu. Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia Idurre Eskizabel gurean dugu. Idurre, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, zuei ere eskerrik asko parte hartzeko aukera emateagatik. Bueno, lehenik eta behin Idurre, ez dakit, aitortu duzue diagnostikoa, duela 2 aste kaleratutako itun honetako hainbat hausnarketa, ez direla berriak, baina berriez izanagatik, nolabait, joeren ezkortasuna baidak kezkagarria eta maigainan jarri beharrekoa zen. Bai, nik uste dute euskalgintzatik behintzat, euskalgintzatik hamarkada eta erdi badela, nolabaiteko kezka sortu zena, euskararen normalizazio eta bizi berritze prozesua, goia jotera ote zijoan, ziklo baten amaiera, hitz desberdinez, esan da, azken 10-15 urteetan, edo nolabait agertu da kezka hau, ezta? Guk Euskalgintzaren kontseilutik iazko azaroan helen da Europako hizkuntz berdintasunerako sarea edo hizkuntz minorizatuetako erakundeek sortutako sarea, Bilbon egin zen erakunde horren batzarra handia eta testuinguru hori baliatu genuen esateko larrialdi linguistikoan gaudela, ezta? Erabaki hori hartu genuen batetik diodan bezala, diagnostikoek behin berriro kezka hori larritasun hori mahai gainean jartzen digutelako eta gainera jada Kataluniak edo katalanaren normalizazioan engaiatuta daudenek eta galizierarekin engaiatuta daudenek izendapen hori emana diotelako, ezta? Ze hor bi faktore, batu zaizkigu alde batetik nolabait, ziklo bat osatu dela, gure ikuspegitik behintzat, ezta? Euskararen normalizazio eta bizi berritzean oinarria 60koetan daukana, ezta? Gero 80koetan beste zera bate hartu zuen, baina ziklo bat osatu da, orduan horren berrikuspenak egin beharko dira, zertan asmatu den, zertan ez, eta gainera mundua aldatu egin zaigu, 60koetatik edo 80koetatik ona, ez da, orduan erronkak ere handiak dira eta gainera globalak dira, ez da. Orduan, larrialdia aipatzea erabaki genuen, diagnostiko zuzen bat delakoen, azken urteko ikerketa eta ekarpenek, bereziki soziolinguistikatik, demolinguistikatik egin diren ekarpenek, Jurrebasoren tesia edo UEMarentzako Siadekok egindako ikerketa horrek, mahai gainean larrialdi hori egiazkoa dela eta gainera intentsifikatuta ekarri digute, ez? Hor gaude, baina aipatu duzuen bezala, sarrera ederro aipatu duzuen bezala, bihurtagun diagnostiko oker hori itxaropenerako pizgarri, ezta? Aipatzen ari zara aldakor eta garai berri hauetan gabiltzan honetan, soziolinguistikak badu literatura zientifiko bat Idurre, baina nolabait literatura zientifiko hori etengabe berridazteko beharrean bagaude ere, erronka berri hauetan hizkuntza batek nola utziko dion etorkizunari, hori ez dago inon idatzita, eta egia da, hor aipatu duzu Jurrebaso, aipatu dugu UEMarentzat Siadekok egindako proiekzio hori, ari garela nolabait, etorkizun gertuko hori identifikatu nahian, baina zailtasuna ere erabatekoa da, ez dago nora begiratu jakiteko diglosio goran dagoen hizkuntza honek zer egin behar duen etorkizunari begira, eta nolabait lanketa hori da egin duzuena, oso zaila den erronka bati, nolabait diagnostiko horri izen abizenak eta eginkizunak jarri, ez?
Bai, eta batzuetan, eta hori da, zuk aipatu duzu bezala, ikuspegi zientifikoa, literatura zientifikoa, zientziaren ekarpena oso garrantzitsua da, honetan guztian jakina, baina gizarte zientziez ari gara, ezta? Eta beste arlo guztietan bezala, eta gainera esango nuke zorionez, humanok oraindik badaukagula, ez? Antzeman ezinaren edo aurreikus ezinaren gaitasun hori, hipotesiak egiten dira, baina etorkizunean gauza nola bilakatuko diren zehatz jakitea zaila izaten da. Egia da, horregatik ariketa zaila da. Eta horrexegatik uste dugu, eta bereziki momentu honetan, ez? Pixka bat begirada altxatu eta mundura begira jarrita ere badirudienean guztia kontra dagoela, proposatzen ari garena da neurri batean oinarrira jotzea, ez? Zein da egiaz, ez? Gure ezinaren jatorria, ez? Ze batzuetan behar bada galdu egiten gara, ez? Konponbideak bilatze horretan. Eta guk garbi daukagu honen guztiaren jatorria dela eta aipatu behar dela eta erdigunean jarri behar dela hizkuntza minorizatu bat garela eta ondorioz hiztun komunitate minorizatu bat. Eta horrek esan nahi du egiturazko arazo bat dela, bai? Nolabait ari garela botere harremanez, botere harreman gaizki eraikitako batzuez, beste hainbat zapalkuntza eta minorizazio edo aspiratze egoeratan bezala, ezta? Azken urteetan, eraldaketa prozesu eder bat ekarri duen, horretan ari denez, feminismoa edo sexu genero sistemarekin gertatzen dena, ez? Garrantzitsua da, ez? Pixkat parekatzeko diagnostikoa zein da arazoa? Egiturazko arazo bat daukagula eta emakume izatea edo ez gizon normatibo hegemoniko izatea zapalkuntzarako bide bat dela, ez? Kokatuko dugu halako eskema batean hizkuntzaren gaia. Uste dugu badela oinarri hoietara jotzeko momentua eta bakoitzak gainera euskalgintza askotarikoa eta zabala da bere genealogiatik ariketa hori egitekoa. Idurre, bada esaldi bat soziolinguistikak aspaldi nolabait maneiatu duena eta hegemonia aipatu duzun honetan, eta da, hizkuntza batek diglosia borroka horretan bizirauteko aukera gutxi dituela inposatuko ez bada. Eta era berean, nolabait, gure errealitatearen ikuspegiak erakusten digu, euskararen inposatze hori, hegemonia hori ere, ez dela bat ere erresa, ez? Erresistentzian bizitzera kondenatutako hizkuntza batetaz ari gara gaur egun eta giro hauetan? Gaurkoz esango nuke euskaraz bizitzea erresistentzia ariketa bat dela. Eta hartan saiatzen garen guztiok badakigula zertaz ari garen, ezta? Eta gainera nik uste dut, erresistentzia perspektiba hori gainera interesgarria dela. Bai, hizkuntzaren normalizazio begiradarekin lotuta, eta behar bada, gainera, zuk aipatu duzunez, inposizio behar hori berrirakurtzeko ere, ez? Edo nolabait hizkuntza nagusi eta ideologia linguistiko supremazista horrek egin duena, ez? Guk ez egiteko, bai? Orduan, balia dezagun gure ADN-ean, ez, daukagun erresistentzia ezinbesteko hori, ze gainera, uste dute hau askotan esan dela, ez, Koldo Mitxelenak nola esaten zuen euskararen misterioa ez zela bere jatorria baizik eta gaur egun arte nola iraunduen. Nik uste du misterio horrek baduela azalpena, ez da, eta azalpena dela, mendetan ziuraski, milaka pertsona erresistitu direla, ez? Hizkuntza horretan eta hizkuntza horrek edo hizkuntza batek esan nahi duen guzti horretan, hau da, komunitate jakin bat, kultura adierazpen zehatz batzuk, mundu ikuspegi bat, ugaritasun bat, ez? Orduan, balia dezagun, gure erresistentzia jarduera genetiko hori, edo erresistentzian aritzeak eman digun hori, gure eraldaketa prozesu honetan, ez ezagun ahaztu
euskararen normalizazioa gizarte eraldaketa dela, lehen esan dudat, egiturazko arazo bati aurre egiten ari gara, egiturazko zapalkuntza bati aurre egiten ari gara, nolabait, hizkuntza emantzipazio bide horretan balia dezagun gure bizipen erresistente hori ez errepikatzeko hizkuntza hegemoniko horiek eta hizkuntza ideologia supremazista horrek egin duena. Nola egin? Bueno, asmen eta egiten eta probatzen joan berko dugu. Idurre, aipatu dugu leno Jurre Basoren tesi hori, aipatu du nik ere UEMarentzat Siadekok egindako proiektzio hori, eta kaso bada paretaren aurka hartu dugun zartako bat, ez dakit sorpresaz akaso ezkaituena harrapatu, baina era berean konstatazioa bera arnasgunen arrisku erabateko hori edo proiektzio iaia ezinezko horiek zaplasteko bat eman digutela. Akaso baliatu behar da zaplasteko hori? Bai, nik uste dut, gauza bata, batetik intuizioz eta bestetik datuetan oinarrituta ere, irudika genezakena edo perspektiba txar hori, panorama beltze hori, baina ja ekartzen denean, hori proiektzio demolinguistiko bat da, eta patroi batzuen gainean egiten da, eta demografiaren bilakaera proiektzio jakin baten gainean, baina badauka zientziatik, badauka realitatetik eta badauka metodologia zehatz on bat, ezta? Orduan, esaten zaigunean, 11 urte, 2025an gaude eta 2026an. Bueno, hor uste dut, denoi egiten digula, ekartzen dugunean, ja, zenbakietara, eta guretzako ukigarriak diren epeetara. Eta 11 urte, denok dakigu ez dela ezer, Gainera, begira, hor paradoxa bikoitz bat sortzen zaigu euskaldunoi, 11 delako asko eta amaigabea esateko daukagun hitza, eta kasu honetan bukaera, esan nahi digu, ezta? Bai, zartako bat izan da, Orain horrekin zer egin, Hori da nik uste dut, galdera garrantzitsuena, ze ikerketan bertan esatea, hau gertatuko da, baldin eta ez bada, beste zerbait egiten. Orduan, jar dezagun indarra eta begia beste zerbait egin horretan, Aipatu dugu UAMarentzat Siadekok egindako proiektzio hori, baina kaso entzulei ez diegu datua bera eman, proiektzioak dio 2026-erako, ez dela 2026-erako hori da, ez dela Euskal Herrian arnasgunerik geratuko, arnasgunetzat ulertuta, 180ko euskara erabilera duten eremu horiek. Borroka Idurre, arnasgun horiek salbatzea da, borroka da ulertzea beste mapa linguistiko batean izango garela nolabaite herri eta hori onartu beharko dugula eta kaso arnasgunetatik urrun beste espazio batzuk topatu behar ditugula. Denak behar du, borroka guztiek behar dute? Bai, nik uste dut, eta pixka bat, euskaldunak olakoak gara, ez da, esan nahi dut, esaten da, bi euskaldun ez elkarrekin eztabaidan eta estizioa sortzeko norbanakoak erdibitzen hasiko ginatekela, ez da? Askotan igual geure barnez elkarrezketetan hori ere praktikatzen dugu. Baina bai, behar bada batzutan, eta ez adila orain izan, edo arnasguneak edo begirada zabalago bat, normalizazio politiken helburua. Ez gaitezen berriro ere alako dikotomia baten aurrean jarri. Pixka bat, zein da gure begirada. Dudari gabe, arnasguneak oso garrantzitsuak dira eta Siadekok ekartzen digun ikerketa honek mahai gainean jartzen diguna da herri zehatzetan gertatuko diren hizkuntza praktiketan gertatuko diren aldaketez aparte euskara nagusitasun eremurik gabe geratuko dela eta hori gertatuko dela bere historia sozialean lehendabizi aldiz. Zer esan nahi du honek guztiak? Arnasguneak zer dira? Batetik, euskaraz normal bizi diren gune bakarrak, ezta? Horrek esan nahi du badirela euskara bera, euskaratik elikatzeko gune oso garrantzitsuak. Hau da, hizkuntzaren beraren korpusean bilakaeran eragiteko. Baina bereziki esan nahi du direla leku
egokiak eta ezinbestekoak hizkuntza politika aurreratuak entzaiatzeko, ezta? Nolabait, euskara normalizatutako hizkuntza balitz bezala jokatzeko, administrazioan, jokatzeko botere guneetan, nolabait. Eta hoiek gabe geratzeak, ekartzen dizkigu, aitzindaritza bat gabe, trakzio indar bat gabe geratzen garela, ze garai bateko hipotesia eta orain arteko hipotesia zen arnasgune horiek gainera sor dezaketela uin efektu bat, ez? Kutsatu ingurura. Batetik geratzen gara hipotesi hori gabe. Eta bestetik, esan nahi diguna, honek guztiak esan nahi diguna da, berriro ere, ze zaurgarri garen, ez? Hizkuntza eta hizkuntz komunitate moduan. Zein den minorizazioaren maila, bai? Zergatik ari zaigu hau guztia gertatzen. Esate baterako, ez daukagulako tresnarik, bizimoduaren digitalizazioak ekarri dituen berrikuntza guztiei, ekarri ditu hizkuntza praktika oso berri batzuk, ekarri ditu geografia berri batzuk, eta arnasguneetako aurreta gaztetxoak erdalduntzeko makina nagusiak, etxeko intimitatean denok, eta beraien gorputera itxatxita dituzten pantailak dira, ezta? Eta beste hizkuntzek, hizkuntza hegemonikoek, baituzte tresnak, pantaila horiek ere eurenera eramateko. Guk ez dauzkagu. Hor, eta asko dekatzen gaituen gaia da, honekin lotuta, zera ez, demografian, aldaketa soziodemografikoa aipatzen da, baina iaia eufemismo bihurtu dugu migrazioa aipatzeko, gure kide migratuak aipatzeko, eta hor jartzen da neurri handi bat fokua, ez? Eta arazoa ez da Euskal Herritar berriak ditugula, ez? Espainierarentzat ez da arazoa Espainiar berriak izatea, baizik eta ez dugula tresnarik harrera linguistikoa behar bezala egiteko, ez? Orduan, arnasguneak importantea, baina arazoa orokorra da eta bietara orokortasunarekin eta begirada orokorrarekin jokatzea ezinbestekoa da. Hirugarren pizkunde baten behar azpimarratu duzue, eta uste dut hemen azpimarrarekin berarekin egin duzuela beste bi momentutan hori gertatu dela. Nolabait, biragunea topatzeko aukera historikoiek izan dira, eta aukera historiko horren aurrean ere bakarela. Pizkunde horren beharra daukagu, eta abenduaren 27an markatu duzuen nolabaiteko mugarri bat horretarako idurre. Bai, horre, azken urte terdian, 2 urtetan, eta pixka kezka honetatik abiatuta jende askorekin egon gara, ezta? Bai eragileekin, eragileetako ordezkari, baina baita hainbat norbanakorekin ere, eta jende askok ekarri diguna da, pixka bat euskaran eta euskaltzaletasunean kokatuta bizitzea, ze zaila den edo nolabaiteko umezurtasun sentipen bat zutela, ezta? Pixka bat bakoitzak bere bakardadean bizi zuen zeregin bat, inkluso borroka bat, ezta? Eta asko aipatzen ziguten, ez? Ze garrantzitsua den korrika bat esate baterako elkarrekin arnas hartzea, sentitzea bagarela, ez? Akonpainamentu hori, ez? Eta alde horretatik, uste dugu batetik, pizkunde berri bat beharrezkoa dela, era berean badagola gizartean askotan uste duguna, hori da gure hipotesia, uste duguna baino txertatuago euskararen aldeko jarrera bat, bulkada bat, askok haoz zer den esplikatzen ere ez dakiena, baina hor aktibatzen dena momentu jakin batzutan, eta adibidez 2023ko azaroaren 4ko manifestazioaren arrakasta hor kokatuko nuke, nik aitortuko dut, baino gehiagotan esan dut, guretzako ere sorpresa izan zela, hainbesteko jendetza, ezta? Eta gure meritutzat, baino gehiago daukadala, gizartean badagoelako alako zerbait, berriro diote, batzutan haoz izendatzere kostana atxikimendu bat, ezta? Baina atxikimenduak landu eta aktibatu egin behar dira eta kolektiboak izan behar badute, elkarrekin egin behar dugu. Orduan, gonbidapena pixka bat hori da, abenduaren 27an lehendabiziko bilgune bat sortzea,
elkarrekin arnasa hartzeko, elkarrekin aktibatzeko, eta euskaltzaleasunaren hirugarren olatu indarraldi edo pizkunde hori abian jartzeko. Abenduaren 27ko data horretan gertatuko denaren inguruan idurre gehiago jakiteko moduan gara, oraindik nolabait komunikazio ikuspegi batetik ere ari zarete hori gordetzen esango dugu edo behintzat lanketa horretan pixka bat beste momentu bat bilatzen? Bueno, ari gara batetik zer izango den bera osatzen, bai? Pixka bat gure egiteko modua bada gauzak oso partekatuta egitea, bai gure bazkideekin, gure bazkide diren eragileekin, baina baita ere beste eragile batzuekin. Honetarako kulturgileen ekarpena ere guretzako garrantzitsua izan da, eta hor ari gara. Oraindik egosten eta josten ari gara. Esan estrategia komunikatiboaz aparte. Baina aurreratu dezakegu, batetik izango da nolabait ekitaldi politiko bat, politika adierarik zabalenean ulertuta, uste dugulako euskaltzaletasuna badela posizio politiko bat, baina hori ere zentzurik zabalenean. Hau da, momentu honetan importanteak diren oso oinarrizko balioi lotutako posizio politiko bat. Orduan, izango da, mezu bat pasatzeko, konpartitzeko leku bat, baina garbi daukagu euskarari mundua emateko bidea, gunea, espazioa, lekua kultura dela, orduan kulturgileek izango dute leku garrantzitsu bat, begirada, kulturgileek ekarritako begiradak, eta hor aurreratu genuen musikak ere, musika badu, konexio hoiek oso modu berezian egiteko gaitasuna, euskararen soinu bandak edo halako ideia batek izango duela leku garrantzitsu bat. Baitutziko zidaten zelofanetan zoriona aurrek irentsi zezaten 11:30 jota. Idurre ekitaldi politikoa aipatu duzu eta gure historiaren ekitaldietan burura datorkit zuek utopikoak zioen gizon bat, ez dakite abenduaren 27an bilduko garen onartean utopia ere beharrezkoa izango den nolabait herri honek behar duen sinetsi uste dute elkar goxatuta eta kulturak eta musikak ematen digun gozogarri horrekin posible dela eta utopiak behar duela izan nolabait irisgarri ez? Bai, nik uste dut nolabait, eta perspektiba askotatik abiatuta, eta hizkuntzarena ere uste dut, hizkuntzaren ardatza ere hor kokatuko nuen, mundu bizigarriago den ari garenok nolabait utopiaren ardatza, perspektiba oso presente izan behar dugula, ezta? Azken boladan asko ari gara entzuten eta nazioarteko barien gandik, Angela Davisek asko aipatu du esate baterako, azken urtetan, hilabetetan, itxaropenaren balio politiko hori adibidez. Baina, nik nazioartekoa ez den, baina ideia hori oso bikain formulatu zuen euskaldun bat ekarri nahiko nuke, ideia honen azpimarra egitera, Santi Parragirreren esalbiti bat daukat buruan, Axutek egindako antzezlan bati esker ezagutu nuena, eta berak esaten zuen itxaropenaren aizkorak, itxaropenaren aizkorarekin, zizelkatzen zuela etorkizuna. Oso irudi importantea iruditzen zait, itxaropena eta aizkora, edo itxaropen bihurtutako aizkora hori. Beraz, izan gaitezen utopikoak eta errealistak, ze hor errealista izateko bideetako bat da, utopia zale izatea ere.
Idur Eskizabel, egia esan luze egingo genuke zurekin, baina minutuak ere aurrera doaz eta uste dute, pizkundionek emango dizkigula aukera gehiago hausnarketan jarraitzeko eta datorrenari begiratzeko, beraz, euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusi zaren horretan, eskerrik asko gaur guretzat minutu bekartzeagatik, jarraitu lanean, eutsi utopia herri zuek ere, eta mila esker, laster arte. Eskerrik asko zuei ere, placer bat izan da, benetan. Eskutik heldutan arzu iritsiko ez naizen sasoietarantz amildegi hortan txua noa zugana ikusten Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusiarekin Idurre Eskizabelekin egin ditugu azken minutuak, azpimarratu dute Euskarak pizkunde berri bat behar duela eta hurrengo mugarri hori abenduaren 27an miribilan izango den ekitaldi politiko erraldoi horretarako deitu dute, xehetasun gehiago entzun duzuen bezalaxe etorkizunak hurrengo asteek emango dizkigute, baina gertutik jarraituko dugu beharrezko pizkunde horretarako pausoak ere zein izango diren. Einaute Elorritaren esna kanta honekin egingo ditugu hurrengo minutuak arna sartu eta oso bestelako girotan sartuko gara. Popkultura ekarri behar digu gaur gurera eire maila manterolak eta Taylor Swiften lanaren inguruan ariko gara, bigarren kafearen dikotomia natural honetan. Zurea naiz barrea entzuten dut irauten aizede honen erdia Bildegi hontan ligaitz dator geroa Eskutik heldutan aramazu Barkatuko ez nauten sasoietantz Bildegi hortan txuan nator zugana Hei ez nazaitez heldu daguna Hei gauza honei adien argi da zuna Hei ez nazaitez heldu daguna Hei gauza honei
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 11:34 minutu izango dira 4 segundu barru entzuleok. Naiz irratien zarete zuzenean eta bagoaz barkatu Taylor Swiften inguruan aritzera. You're on the phone with your girlfriend, she's upset. She's going off about something that you said. 'Cause she doesn't get your humor like I do. I'm in my room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like and she'll... Eta Taylor Swift dakar Eire Maia Manterolak. Jejeje, nere gaia. Zure gaia. Ni pop taula bakizue gauza sakonak diare bai, Popa gauza sakona da, bai. Popak badauka bere background filosofikoa ere, noski. Bai, zalantzea. Baina, bueno, guk askotan aipatzen du gore, baina Iñaki Sotok esan zuen bigarren kafeak batzutan ekartzen zuela kardasianismo politiko bat mai gainera, ez? Eta, bueno, hor ere eroso sentitzen gara. Bai, a ber, nik ustet gurekin bizidan gauza bat dela popa, kanpotik datorrena bertan da ona, ez dakit, ezin daukatu Taylor Swiftek dakan influentzia Euskal Herrian ere bai, orduan nik uste interesantia dela begira hortatikan gure artean dakaun zerbait aztertzia. Orduan nahiko nuke hasi pixka bat zuei galdetzen zer dakizuen Taylor Swiftetaz, ze badirudi lekudanetan da hola. Eta pertsona bat imperio bat sortu duna eta irrati danetan dago, sare sozial danetan dago, albiste danetan dago. Ez dakit, zuek zer dakizue Taylor Swiftetaz? Bota. Ni hasiko naiz. Nik goatzen naiz abesti bat, Taylor Swiftena. Eta esango nuke hori bakarrekan ezagutzetela. Dala Shake It Off, ez da? Ba, mitikoa. Bai, hori da, bueno, klasiko bat, ez da? Bai. Taylor Swiften diskografian. Eta gero baita, a ber, badakit baita Kanye Westekin MTV sari batzutan, zan? Edo bai, Grammy... 2009ko MTV saritan zan. MTV sari, 2009ko MTV sarietan, Kanye Westekin problematxo bat eukizula, Taylor Swiftek saria jaso zuenean, Kanye West hilo zen esenatokira eta esan zuen zuk ez duzu merezi sari hau, Beyoncék irabazi beharko luke, ez da? Hori da, bai. Bai, eta nik uste jazta. Bueno, zerbait bada, A ber, nik dakit, badakizulako Goiuri ere oso pertsona kamaleonikoa dela, eta berdin aritu daiteke Jose Azurmendik Euskal Naziogintzarei buruz esandako zerbaiten inguruan, eta Taylor Swiften inguruan, beraz, nik badakit Taylor Swiften inguruan, bere existentziaren inguruan, ziurrenik gehiena Goiuri esker, edo zuk eta Goiurik hemen izandako konversazioetatik, baina niretzat, da pixka bat, ni beti galtzaiekin egon naiz. Ziklismoan beti honez galtzaiekin, futbola gustatu zitzaidan urteetan ere realtzali izan naiz, bada pixkat galtzaiekin egotea. Nola bait, ez? Etzara Barça edo Madridekoa egiten, ez? Ni atetikikoa naiz, orduan esango izut baetz. eta kontua da, kasu honetan, ni Miley Cyrus zalea naizela oso. Bai. Galtzaile bezala ikustezu Miley Cyrus? Dualidade honetan, bai, ez? Miley Cyrus da, bastakit, Taylorren entzulen 20% eukiko du, olako zerbait? Ez dakit konparatzen, baino Taylor, Taylor da, segurazki, munduan gehien entzuten dana, bea da, esatizuet, atatzeu disko bat eta listatan eta lehenengo jartza automatikoki dakan imperio horrekin. Miley Cyrusek esango nuke... Erdia edo esango du. Erdia. Bai. Badazka askore bai. Miley Cyrus oso ezaguna da eta asko entzutela esango nuke ere bai. Taylorren munduan galtzaile izangoa, baina beste askon aurrean. Hori da, irabazle, bai, ez. Kontua da, bai, inoiz hemen aipatu ditugulako eta atzo Janire Arantzaberekin entsaiatzen gebiltzala, galdetu zidan, apiara ire dator da, zerri buruz itzin behar duan, joen hola da, izenatzitorkidan dani. Zenio, Miley Cyrus ez bestea, eta begiratu zidan hola, Amodi Orpegiarekin, hola, pixkat, empatia eta pixkat hola ternura, ez, giro horretan esan zidan. Taylor Swiftanik, hori. Ez edo esango hitz magikoa, boomer. Bai, kasu honetan uste boomer baino gehiago dela. Ez, zure adintzekokoa da, Taylor. Izen asko erretenitzeko batzutan burua joan egiten zaidala. Ez da izen bat informazio prozesatzen dugun, eta orduan daude batzuk berezik interesgarriak etzaizkidanak. Eta bai esango nizkizuke ziurrenik Gorka Orbizuren azken 2 biretako musikari guztiak oraintxe eta zer taldeekin jo duten, baina derrepente Taylor Swift ez datorkit burura. Ez horrelako gozak pasatzez ezkit, baina bueno. Eta gero Taylor Swiften inguruan esango nuke
entzun eta segitu handakizula bera dela. Bueno. Baduela estilo bat, nahiko... Honen inguruan gero joku bat ingo deu, esango eta aurratu gabe joku bat, ea letra beria dan, edo beste artista euskaldun batena. Ez dakit antzekotasuna dakaen, o paralelismoik dakaen, bilen artean, baina nik uste oso zaila dela jokua eta asmatzia ze letra. Orduan, hori aurratu gabe, pixkat kontestuan jarriko du zendan Taylor, nundi datorren, zebadan horren ezaguna, eta, bueno, pixkat hor murgilduko datozen minutu hauetan. Zoragarri. Bueno, kanta hau esela So High Schoolak izena kanta honek, ez da? Breath. Ez. Breathe. Egia da, oso kantantzeko askola, eta igual zuk esan duzuna jarrazoia. Eta bere, ahotsa kolokatzeko moduan eta timbirikan ere, egia da, badagoela jende asko pixka Taylor Swiften kantak ere hori imitatu duena, Espainian bertan badaude, Euskal Herrian ere nik ahots timbirikoki beste artista batzuk uste dut ekarriko nituzkela, zuk letrak hartu dituzu eta oso interesgarri egin zait hori, gero esango dugu noretaz ari garen eta gauza hauek, entzuleok, baina bai, kasunetan Breathe kantua. Vale, bueno, Breathe honekin. Esango dugu, bueno, Taylor, Pensilvania estatuan jaio zan, esateu familinaeko dirudunetik handatorrela, itxura dana daka, egia esan, oso gaztea izan eta emateunez baseskan ja baliabide asko grabatzen eoteko, 16 urtekin eta horrela, askontzako imposibilia da 16 urtekin olako kalitatezko zerbait ateatzia. Eta, bueno, 1989an jaio zan, eta badaka diska bat oso famosua izen horrekin ere bai, gero komentauko deuna. Eta zizan country musika egiten gehien bat, eta oso gazte, 2006an azizan, orduan, ja oso gaztetik beak basekin bere ibilbidea zeintzan, askotan komentatu du beak institutuan eta horrela asko gorroto zuela bea ja aire mistiko hori zekan eta jendeak ezintzun berekin, eta esatezun, hau, ze uste dudala honek, eta ez dakit pixkat hori biktima papel hori aziratik anuki dure bai, hori gero komentauko duela. Eta, bueno, bere lehengo diskua, 2006an ateazun, esan bezala, Taylor Swift izenekoa. Eta bere diska hortako abestikonikoa da, Tim McGraw, guantxe jarreta da ona. Oso mitikoa da, eta ikustare bai zea hoz dakan, nola aldatu zaion, eta country kanta bazan. Oso country da, konpartuta guain teunakin. Bai, eta ahots kantakera ere pixkat komplexuagoa du iragan honetan, ez? Country ahotu daka. Hori da, country hagoa, ez? Badaude pixkat portandorako joera horiek eta hotxean giro batzuk, gogoan dut, countryak baditu oso giro propioak eta oso giro zuriak dira. Eta horre hontzan eztabaida bat ez Beyoncék ateratzuenean eta irabazi zuenean, country sari eta bar, nolabait ezin zuela ez Beyoncék ahots beltz batekin eta niretzat diskotzarra da, baina nik bai ikusten nuen hor, zeudela aipatzen dutan giro horietan, ezaugarri bokal horietan, Beyoncék eramaten zuela countrya pixkat kolore soulagoetara, kolore beltzagoetara, erabat ederretan etzago diskotzarra da, baina hemen badaude oso zuriak, oso arketipikoak, ez estiloarenak diren girotxo horiek. Hau aipatzezula, Taylor beti esan izan da, dala neska edo jende txuriantzako musika. Hori beti jarri zaion zea bat da, eta egia da. Enekien, baina bai, nik hori bai ikusten dut. Bai, ez dakit. Ez dakit, nik ez dut beste musikari batzuk bezala ikusten. Zozer bereziaka, ahotxe no ez dakit. Bueno, etiketa hori ere badaka, orduan, ez dakit. Airean lagako du, nire ustez bada. Norban iritzi esangoa, baina guztiz iruditzera dela artista bat txurientzako jende txuriak identifikatuko ana. WPM. Bai, daka bere itxuragatik amakarkan begi urdinak, hile rubilua, ez dakit, hor ikustea badaola etiketa bat, eta badaola, patroi bat. Bestalde hori, ja oso ezaguna hintzan Love Story eta You Belong With Me,
guantxe sonatzen dana. Tuesday night, I'm listening to the kind of music. Abesti hauekin izan zen ja bombazo bat, 2008an, eta bere Fearless diskakin hasi zen ja industrian bete-betean sartzen. Eta, bueno, kanta hau ere zerki bada, kanta hau nik uste oso ezaguna da, nahiz da ez jakin zein dan Taylor kanta hau esatu berdezu bai edo bai. Eta ja, honei eskerra izan guztiz sartzen industrian, bere maitasun historioak, austurak eta nera bezaruan zailtasunak taskantatzezun, orduan jende asko ja automatikoki berekin basekan lotura hori, eta oso askar konektatzen berekin, orduan kanta eta ere zerki hauekin, ja industrian fikatu zen. Walk in the streets with you in your worn out jeans. I can't help thinking this is how it ought to be. Laughing on a park bench, thinking to myself, hey, isn't this easy? And you've got a smile. Eta bueno, esan bezala hauek oso country dia album hauek, eta etzan izan bat-bateko kanbilo bat countrytikan popea intzuna. Eta Fearless diska You Belong With Me kanta honen diskatikan Speak Nowea, egontzan ja hor aldaketa pixka bat, basekala country pixka bat diska horrek, Speak Now diska honek, baina hor ja 2012an ateasun Red izeneko album bat, eta 2014an ja beste bat segidan 1989 leheno aipatu duen disko hori atasun, eta hor ja bai guztiz popa bilakatu zen, beste formatu batzutan sartu zen, sintiak erabiltzen hasi zen, askoz, bueno, leheno organiko zan hauain produzitutako musikara bilakatzen hasi zen, eta hor ja, ikustare bainola egokitu zen, aldatzen izan musika horta, industrian ja izan hori, produkzioa asko garatzen izan, eta beak jakintzun teklan ematez, eta jakintzun guztiz bete-betean zeintzan momentu hortan mainstreama zan musika, eta beak sortu zuen bai mainstreama eina handi baten. You still wouldn't go. Let's fast forward to 300 takeout copies later. I see your profile and your smile on unsuspecting waiters. You dream of my mouth before it called you a lying traitor. You search in every maiden's bed for something greater. Baby, was it over when she laid down? Abestia 2014koa da, eta esan bezala hemen bai sartze zeiala beste musika estilo hauek. Eta nik uste ere bai, entzute baizu gaur egun, kriston diferentzia daola, album danetatik bestea. Baina beti mantentzen dana da, bere esentzia, guztiz ikusten nola markatuta dakan bere esentzia, bere ahotza, naizta giroiek, jakindu transformatzen giroiek, jakindu bere registro bat sortzen, eta jakindure bai bere letrekin, nik uste letra bat entzutezunean, badakizula, hau Taylor Swift dala, eta beti daka patroi bat, eta beti daka historioa kontatzeko modu oso konkretu bat. Nei pertsonalki asko gustatzen zait, nola idazteun, bakit, bueno, badala mainstream hori eta paskala bere gauza txarrak, baina nei Taylor Swiften letrak mainstreamaren mainstreamena. Guztiz, beak sortu du mainstreama. Piskate, bai. Igual, ez dakit K-popeko izarra hundienen leian izango da entzunen, ez? BTS taldearen inguruan hitz egitera etortzen da gurera Aiora Mujika, bihar izango du gurekin gainera, baina esango nuke, bueno, akaso merkatu ezberdinetan, baina pixkat horrelako mainstream, ez? Igual Taylor Swift gainetik ere zalantze gabe zerbait onpara ezina zela. Zalantze gabe. When he unbuttons my blouse, come here, I whispered in your ear in your dream as you passed out. Baby, was it over then? And is it over now? Munduan, maila globalean, gehien erreproduzitzen den kantua da The Fate of Ophelia, Taylor Swift. Disko berriko abestia. Aipatu deu, badakala komunitate bat, eta bea ja industrian sartu zanean, Swift fenomenua ere bai sartu zuen, eta bere komunitate hortako jendiai Swifties deitze zaie. Swiftie bat izatea da bere fansutxuena izatea. Eta Taylorrek oso ondo jakin dure bai nola baliatu
Swiftie fenomeno hau bere alde, eta bere Patrickoan alde, gehien bat. Orduan, iteitu hola, badazka modu edo lotura asko behain gana iristeko, badibidez asko erabiltzeitu easter eggak, badazka, ez dakit, kodigo batzuk, behaien saletuak, badakie, ez dakit, ze letrak esate badu hau, horrek nahi dula esan, urrengo diskoan ez dakit ze egongo ala. Osea, Swiftie bat hartzezu, eta igual FBI-ko pertsona batek krimen bat espau resolbitzen, Swiftie batek aldu resolbiu. Ez da normala, osea, jendia zezo auta da hon, eta zenbat demo libre dakan, analizatzeko, Taylorrek iotitun kanta bakoitzeko, letra bakoitzak zen nahi duen esan, zen nahi idatzta da hon, edo, ez dakit, pasada badase multiverso sortzeun, eta Swiftie horiek nola analizatzituen abestiak, eta Taylorrek nola dakin hori erabiltzen, guztiz. Eta orduan, bueno, Swiftien komunitate hortaz gain, Taylorrekin uendala gutxi ondan oso komentatua izan dan gauza bat izan dare bai, beak zekan musika diskografika batekin, uen izango izuet, nola zan diskografika, Big Machine disketxiakin, eta beak nahizun zerbaitin abeste horiekin, eta eskubideak kanta horienak etzian beriak. Orduan beak esan zuen, ez dian ere eskubideak orduan ingoitut berriz grabau, Taylorren bertsioa bezala kaleratu, eta bere disko bakoitza Taylor's version bertsioan bir grabatu ditu eta kaleratu ditu. Orduan, horreke bai, kreston botere zea bezala suposatu zuen, jendeak berriz konentazun berekin, Taylor ez da bakarrika musikaria, Taylor da enpresaburu bat, narratzaile bat badakina zeidan kontatzen, eta bere historioen jabe da. Orduan esan zuen, nire musika ez dezuela gatzen, bardu nik sortuko nire historio propio bat, nik sortuko nire narrazio bat, nun kanta hoiek berriz grabako etuten, berriz sortuko eten disko, ja soruta daun disko baten berriz kaleratze hori, jendiak badakila zer dago, baina igual sartze sesion bonus trackak edo garabietan diskoan sartu etzian kanta desberdinak. Orduan horrekin ere bai, Taylorrek erakutsizun beak daskala bere, bea dala imperio horren jabe bakarra. Orduan, ez dakit, ze iritziak asuen horren inguruan, ze nehitzet okurritzen beste artista bat olako zerbait induna azken aldi hontan. Nik Taylor's version honen inguruan uste teitzen genuela gainera hemen, goiuri gini zaipatu duela, ez dakit mikrotik kanpo edo barruan beti zalantzabekin gabiltzagu, ze gauz askotaz hitz egiten dugu hemen erredakzioan, baina uste dute mugimendu maixulan horietako bat izan zela, ez? Hartu eta pixkate industrian eta negozioen trampei buelta eman, eta bai, uste dut, eta gainera oso beraldi jarri zen mugimendu bat izan zela, ez egia hor badaukazula sekito bat dagoeneko, ez? Swiftie guztiek hori ikustean gainera, igual, besa, nolabait, gain konpentsatu egin zutela, ez? Bestalderaino eraman, eta bai, hori garbi dago, ni naiz Messimaren oso zalea, baina onartu barra daukat mugimendu hori oso guapo izan zela. Bai, guztiz. Pixka bat aurrera segitan, leheno komentau den Kanye Westen horire bai eontzan, 2009an iozan Kanye West eta bideoklipsari onena aizan jasotzen, Taylor momentu hortan, MTV saria, eta Kanye West iozan, eta santzion, yo, Taylor, I'm really happy for you, I'ma let you finish, but Beyoncé had one of the best videos of all time. Santziola postezala beratika, baina Beyoncék askoz bideo hobia zekala eta inoizko bideo ikonena ateazula. Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time. Bai, oso momentu polemikoa izan zen, ez dakit Kanye West dana daki burutikan jota daola, igual hori aurrekari bat izan zen, jakiteko gaur egun. Igual, lehenengo pista hola sendoetakoa izan zen, behintzat hola mundu guztiaren zat, ez? Guztiz. Ordura arte, bai, bazan tormentoso xamarra bere bizitza, eta bazaukan pixkate genero musikalarekin ere ez, hip-hoparekin edo musika urbanoarekin oso lotuta den jarrera malote guaiota horiek,
baino hain pitzatuta eta gerora etorri diren, ari gara sexu erasoez, jazarpenez, mehatxuez, bestelako gauza batutaz, hori izan zen lehenengo pista sendoetako bat, ez? Bai, bueno, ez dakit, horrela sartu eta premio baten mikrofonoak endu eta hori esatia eta jendean erantzunare, bai, ez dakitzen. Gero egia da, gau hortan Beyoncék beste sari bat jaso zula, eta igo zula Taylor berekin, pixkat irudi honori eman alizateko, igozun eta detai hori ukizula. Bueno, pixkat askarro jongo naiz, guendikan badakau ze esan, eta ze minututxo dazkau. Orduan, kontua esan zan, gero 2016an ere bai, New Westek Famous izeneko beste kantu bat atea zula, eta hor Taylorretaz gauza oso zatarrak esan zituen disko hortan, Kim Kardashian bere garaiko emaztea ere bai sartu zan, eta hor oso gauza zatarrak eontzian. Orduan Taylorrek beste behin jakintzun hori nola erabili, eta ateazun Reputation izeneko album bat, 2017an, Look What You Made Me Do bezalako abestiekin edo Ready For It, eta hor beti ikusi genuen Taylor irudi oso ume bat bezala ikusten genuen bai, edo neska perfektu bat bezala, neska ideal bat bezala, pixkat hori perfektismo horta sartuta. Orduan, hau da, Look What You Made Me Do. I don't like your little games, don't like your tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't. Taylor Swiftek askorako mango zigula bagenekien, baina hainbesterako izango zenik ere ezkenuen espero. Oraindik gauza asko daudemen kontatzeko, eta uste dut abaskotan egiten dugu, kafe batean hartu beharrekoa, 2 kafetan hartuko dugula Eire Maia. Ze pena da, dagoen informazio guztia, osnarketa hauek, euskal abeslari baten hitzekin prestatu duzun jolasa. Lehen bailen berreskuratu behar dugula Taylor Swift, baina ia oraintxe bere musikarekin saioa agurtzea ere egokiago dela. Gaute mazo bada, Bai. Eneko Iturbe Otamendi bagur esango dugu, eta ikusiko dugu elkarratu zen egunetan. Eire Maia Manterola esan da bezala Laister gurera bueltatu beharko duzu, eta Taylor Swifti helduko diogu, gainera hemen goiuriz izabaldin badago, saltsi izango dugu. Interesgarri esango da ikusteko hori, Once belonged to me. You asked me for a place to sleep. Entzuleok eta guk agur esango dizuegu hementxe Look What You Made Me Do kantu honekin, Taylor Swiften kantu honekin, Reputation diskoan geratu gara 2017an, honek kronologiatik ere badu eta joango gara pixkanaka gaurdainoko bide hori osatzen Eire Maia Manterolarekin. Asteburua oraindik hurbiltzen ari den honetan, guk agur esango dizuegu, bihar goizeko 10:05 berriz ere bat egingo dugu zuekin, eta eguerdiko 12etan orain informazioaren txanda izango duzue. Hemen naiz irratian zaindu, bihar arte. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, then threw a feast. The world moves on another day, another drama, but not for me, all I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure, maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I've got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right
instead. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Keep calm and bigarren kafea.